Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.
bigarren tiraldia hasi dira oraintxe bertan, Berriozar berriz ere, argiago ibili da tiroi horretan eta lan erdiak bete dituzte. Eta gizonezkoetan, barrura doaz beti gazte kamiseta berdearekin eta txantrea oraingoa bai, guztiz beltzez. Eta 20 urte azpiko bigarren tiraldi hori ere Berriozar taldearentzat. Aituko dira, pixkat beretzia gaurko jardunaldia kadete mailan, ze zuzenean semifinala jokatuko dituzte. Eta lehenengo semifinala Basaburua eta Beriainen artekoa izanen da. Eta hasi dira ja, txantra eta beti gazte. Ditu ezinik, apagotiak, lan erdiak pasatxo beti gazterentzat eta ea txantrak erreakzionatzeko aukerarik duen, baina ez da ala izan eta lehenengo tiralia beti gazte taldearentzat. Eta egiteko gizonezkoen maila. Eta orain, kadetenarteko semifinala oraintxasia, Basaburua eta Beriainen arteko lehenengo semifinala abian da. Adio, Basaburua taldeadotan tiroian baina orain ondo erreakzionatu dute, orain erreakzioan Beriainen taldean, orain ondo defenditu dute, Basaburua eta Beriainen defentsaren taldea izanen da lehenengo finalista. Apa gaztea. Betetzea, lehenengo tiralia hortxe, Basaburua taldearentzat. Ondo harrapatu dituzte tiroia, baina ondo erreakzionatu dute eta lehenengo tiralia Basaburua taldearentzat. Berriozar paretaren
Eta emakumezkoetan, Kaskaieta eta Bizitak prest ditugu, haien arteko lehenengo eta haiari berrizana gustatzea dagoena hortxe, lehenengo tiraldia berrizana taldearentzat. Emakumezkoen arteko lehenengo tiraldia izan da ere, Kaskaieta eta Bizitak artekoa. Kaskaieta prest eurtez, Bizitak ere prest kamiseta aurpegiarekin, horte hasi dira. Kaskaieta argia dugu baina, Bizitak ondo prozesu ez dute. Ea nortzen den bakarriaren Bizitak badirudi. Pixka kamiseta aurre hartzen, baina Kaskaieta ere defenditzen ari da. Apaneskan. Gizonezkoak ere eko zaldatu dira eta haien arteko bigarren tiraldia hartzeko prest. Emakumezkoetan, bizkarreka atzeraka, adio. Urbitu zozketan egiteko Kaskaieta eta Txantrea gizonezkoetan. Kaskaieta eta Txantrea urbitu gizonezkoetan zozketa egiteko. Txantrea eta Berriozar urbitu emakumezkoetan zozketa egiteko mesedez. Nahiko paretxo baina, azkenean Berriozar da. Berriozarpek edorik ez badu jartzen, bigarren tiraldia ere. Emakumezkoen arteko tiraldia bukatuta, emakumezkoak ere lekuta aldatzen ari dira. Emakumezkoetan Urbildu, Berriozar eta Txantrea zozketa egiteko. Kaskaieta nortezkoen Apaneskak hortxe hasi da ezker arteko bigarren tiraldia ere. Bizitzarrek berriz ere agintea dauka bere aldean, baina tiraldia luzea ez daiteke eta Apaneskak Kaskaieta defenditu behar da orain. Txantera zertzen guztiz, Kaskaieta praka txoriekin, apa botiak. Hortxe, eskenatiko baguna, eta prest ditugu da, Berriozar eta Txantrea emakumezkoetan non gainera sartzen. Adio Kaskaietako atzelaria ere dituena, lehenengo tiraldia Txantrearentzat. Beno ba, Txantrea prest, Berriozar ere prest, eta haien arteko lehenengo tiraldia egitera doaz. Hau Paneskak!
Hortxe, hasi da emakumezkoen arteko lehenengo tiraldi hori. Eta gizonezkoak ere leku zaldatuta, haien arteko tiraldia egiteko prest. Hortxe, hasi dira ere Kaskaieta eta Txantrea, oraingoan Kaskaieta argiago ibili da tiroian. Apa mutila. Eta emakumezkoetan Berriozarror pixkanaka antzeraka dabil. Eta Txantreak hor defenditu beharra. Baina pixkanaka Berriozarrek lanerdiak bete ditu horretxe bertan. Eta Txantrea hor defenditzen. Gizonezkoetan araze Txantreak lortu du tiraldi hori eta Kaskaietan beraz 0 puntu oraingoan. Eta Dior ondo altxatu da Txantreako antzelaria eta berriz ere borrokan. Eta Berriozarrek pixkanaka antzeraka dabil hor pausoa gelditu gabe. Ez dute lortzen Txantreako netzka Berriozarren atake hori gelditzen eta pixkanaka Berriozar atzeraka horretxe saiatzen ari dira Txantreakoak erreakzionatzen. Betari gabe geratzen ari dira eta saiatzen ari dira orain Txantreako neskak, baina Berriozarrei bere handarrai atzeraka apaneskak tiraldi horra. Baina oraindik ez zaigu bukatu eta oraindik baute Txantrea zerezanik hortxe saiatzen ari da berriz ere Txantreakoak atzera jaten, baina ez dute lortzen eta lehenengo tiraldi hori beraz Berriozar taldearentzat. Lehenengo tiraldiari egiteko prest. Apa mutila.
Hortxe, Britane arteko aguna. Beno, txalo Urbildu kadetetan bigarren semifinala jokatzeko Basaburua B eta Araxes. Kadetetan bigarren semifinala jokatuko dute Araxes eta Basaburua B taldeak. Beno, hasi da, gizonezkoen arteko tiratia eta erraza harria gaurri ekididuretan. Beraz, zentimetro hartzupenera dira. Apagazteak. Eta gizonezkoetan, Adiol, txantra hor sufritzen orain. Berriozara kontrolpean dauka tirandia edo ala dirudi, begira orain txantreak hor erreakzionatu nahian, baina berriz ere Berriozarren aldera, apagazteak. Lanerdiak pasatxo nahi Berriozarren aldera eta 20 urte azpikotan, bigarren tiratia ere Basaburuak taldearentzat. Berriz ere gizonezkoetan Berriozarren atake. Beno ba, 20 urte azpikoako haien artean aburtzen. Txalomero bat agintzako, Araxes eta Basaburuak. Urbildu zorketa egiteko gizonezkoen baian, begi gazte eta gaztaieta. Gaztaieta eta begi gazte, urbildu gizonezkoen baian, zorketa egiteko. Beno, prest ditugu, bigarren semifinala egiteko, Araxes eta Basaburua. Apagazteak. Hor, aurrezarre Basaburua B eta Araxes. Gogoratu aurrekoa Basaburua da semifinala irabazi eta finalean dugula. Eta hirugarren eta laugarren postua jokatzeko noain dute prest, berean dute prest. Eta honetik, bigarren semifinal honetatik, irabaztea non izanen den, Araxes eta Basaburua B aurrez aurre, apagazteak. Basaburua B pixkat bere galdira, baina Araxes defentsa polita egiten ari dira eta Eutxior, orain Basaburua B atzeretan arra, Araxes defentsa lanetan, apagazteak. Eta gizonezkoetan ere, hasi da bigarren tiradi hori, txantra eta Berriozar taldearen artean. Adi, garetetan Araxesera hartzeko nahian, hortxe saiatzen ari da, finalean sartu nahi dute
Irani gogorra eta italien artekoa. Leheneko tiradia. Beti Gazte eta Kaskaiota eta Berriozar hurbildu zozketa egiteko emakumezkoen mailan. Beno ba, irabazi behar dute Basaurakoek finalean sartzeko eta Araxe taldeak irabaziz gero, hirugarren tiraldi bat izanen genuke, Apa Gaztea. Ez dago eser esan da horretik, adi orain, Araxe. Bazirudie antzeraka erakozera baina, Basaurako torreak zerratu. Eta gizonezkoetan, hasieratik Beti Gazte. Atakea sartuta da, lehenengo tiraldia Beti Gazte taldea izan. Hortxe Araxesek erreakzionatu nahian, sufritu beharko dute finalean sartzeko, baina badituzte oraindik ere aukerak. Ez dago ezer esan da oraindik, biek ere sufritu beharko dute. Basaur erreakzionatzeko aukera Lurrera bi taldeak ere, adi. Azkenean pixkatarriago ibili da Basaurua eta bigarren tiraldi hori haientzako. Basauro eta Araxesen arteko amorra hortxe. Eta gizonezkoetan Beti Gazte eta Kaskaiota oraintxe hasi berri dira bigarren tiraldi horrekin. Eta berriz ere Beti Gazte hasieratik atakean eta Kaskaiota gelditu ezin eta bigarren tiraldia Beti Gazte taldearentzat. Hurbildu zozketa egiteko Berriozarbe eta Txantrea. Berriozarbe eta Txantrea hurbildu zozketa egiteko. Eta emakumezkoetan Kaskaiota eta gizonezkoetan Berriozarbe eta Txantrea tiratzeko prest, zozketa egiten. Eta emakumezkoetan Kaskaiota beltz eta praka txuriekin Apareskak. Eta aurreko tiraldietan bezala Berriozarrek aurre hartu nahian, Kaskaiotan badaki hori eta saiatzen ari dira atakea ematen, baina Berriozarrek pixkanaka atzeraka saiatzen ari dira hor Kaskaiota, baina ez dute lortzen hor atzeraka pausoak jarraian eman eta oraindik defenditzen Apareskak. Hortxe arazotxoren bat atzeko partean eta lehenengo tiraldia. Berriozarbe hasteko prest. Hortxe hasi dira. Eta adize Berriozarbe atzerako hori eta Txantrea defenditu behar. Adize Berriozar pixkanaka atzeraka dabil. Eta Txantrea aukerari gabe gelditzen ari da. Eta Araxe izan da ere. Lehenengo egiteko gizonezkoetan Berriozar A eta Kaskaiota eta Berriozar A hurbildu zozketa egiteko. Emakumezkoetan Txantrea eta Bizindar. Bizindar eta Txantrea hurbildu emakumezkoetan zozketa egiteko. Eta presitu emakumezkoak Berriozar eta Kaskaiota bigarren tiraldia hasteko. Hauen azkeneko tiraldia da, Berriozar eta Kaskaiota taldeen azkeneko tiraldia. Apareskak. Hortxe hasi dira. Oso ondo Kaskaiota oraingoan, aurrea ere lortu dute, baina adize Berriozarrek atzeraka Lurrera erori da orain.
gertatzen den, oso ondo altxatu dira bi taldeak ere, eta Berriozarrek jarraitzen zuenez, bigarren tiraldia ere, ezkoen arteko tiraldia, aurrekoan Berriozarre izan da garaie, oraingoan Txantreak lortzen duen, Mutiak. Hasia, Txantrea eta Berriozarre arteko tiraldi hori, bigarren tiradia Berriozarrentzat beraz. Emakumezkoak barrura doaz. Txalberoa, Berriozar B eta Txantrea taldetzako. Beroa, emakumezkoek ere honekin bukatuko dute bere lana. Eta hortxe hasi berri da Txantrea eta Bizindar arteko tiraldi hori. Eta adize, Bizindarre eta osoak ematen ari dira atzeraka. Eta Txantrea orain defenditzen. Hortxe Bizindar saiatzen ari dira, baina orain Txantrearen erantzuna hortxe. Txantreak ere lekuan pausoak emate. Nor baino aparezka. Eta hasia baita ere Berriozara eta Kaskaietaren arteko tiraldi hori. Sekulako tiraia eman dute Barriza taldeko ibekan. Kaskaietan urrela jatzen baina, ondo Kaskaieta orain. Lekua berreskuratu dute eta baina Berriozar bataldean Lanerriak ditu. Eta emakumezkoetara adize Txantrea hartzenari orain agintea. Lehenengo tiraldia gizonezkoetan Berriozar bataldearentzat. Eta emakumezkoetan tiraldi gogorra. Orain Txantrearen aldera, Bizindarrek defenditu behar du orain. Lanerriak orain Txantrearen aldera, baina tiraldia gogorra izaten ari da. Ea, Bizindarrek erreakzionatzen duen berriro, baina pixkanaka Txantreak atxeraka dabil eta horren ibadu daukera Bizindarrek, baina azkenean lurrera eta justu marka urbildu gizonezkoa irgo gara Eriain eta Araxes gadeten mailan urbildu zozketa. Eta bigarren tiraldia hasteko prest, bai Txantrea eta bai Bizindarrere. Bizindar horregiz, Txantrea beltzez, apareskak. Hortxe hasi dira nesken arteko bigarren tiraldi hori. Baina Txantrea defentsa ona. Eta bere berriz ere defentsa lanetan, apaneskak. Bizindar barkatu, Bizindar. Saiatzen ari dira, Bizindar taldeko neskak, baina Txantrea gogorrari da tiratzen eta pixkanaka Lanerdia bete izuzte. Adi, Bizindar oraindik baitu aukerak, baina aukerari gabe geraitzen ari da, reakzionatzen duten. Ezinean azkenean bigarren tiraldia ere Txantrea taldearentzat. Benoa, orain, berez daude. Eta beste goman, 20 urte azpiko tiraldia azkeneko
Urbildu Basaburuak kadeten mailan zuen finala jokatzeko. Basaburua eta Basaburua be, Urbildu finala jokatzeko zozketa egiteko. Eta ari orain, hogei urtezko kategoria honetan Zeberrezarre tiroi polita egin du eta lanerdia bete dituzte oraintxe, eta orain Basaburua taldean arazoak urtxe, eta hasi dabe, Araxes eta Griegin arteko bigarren finaldi hori, Griegin ekartzen ari dio horrean Araxes taldeari, eta Basaburua erantzinatzen, Berrizar bukatzeko agortxe, Zorian eta baita azkenean, bigarren finaldia Berrizar taldean eta hirugarren postua lortu nahi du. Epaien mailara mesedez, Xavier Urrutia, Urbildu epaien mailara mesedez. Hasi berria, bien arteko tiradia, Basaburua be eta Basaburua nur baino nor. Basaburua A errebatearen aldean, Basaburua be frontitzaren aldean, eta bi taldeak eta bestea probatzen, indarrak negutzen hor, apagaztean. Ez batera eta ez bestera, orain Basaburua argi eskatatzera gaian nahi duena, orain Basaburua be erreakzionatu hor pixkat, gauzak hasirak bezala, apagaztean. Eta pixkan eta pixkanaka, Basaburua ataldea, aurra hartzen ari hor, begira. Basaburua be euskiruna, Basaburua bukatu nahian, Basaburua be horretan badu erreakzionatzeko aukerari, behar lortzen dute, baina Basaburua dauka paieak karapirik aukure bat emateko. Beno, lekuzak hartzen ari dira. Basaburua A eta Basaburua B. Orain Basaburua B. Prest.
Simon Taska Zunbilan duzu. Gosariak, bokatak, platerak, pintxoak, kasuelak, eramateko pizza beroak, nahi duzun hori eska dezakezu Simon Taskan, giro herritarrean. Simon Taska Zunbilan duzu Amakontxa gasolindegiaren ondoan. Gogoratu, Amakontxa gasolindegian denda ere badugula. Bidaierako naiz etxerako behar dituzun jakiak eta autoaren mantenimendurako gaiak aurkituko dituzu, aparkatzeko inolako arazorik gabe. Erregai banatzaileak ere bagara, eguneroko zerbitzua, etxean goxo-goxo egon zaitezen. Dei gaitzazu. Simon Taska, Amakontxa gasolindegian. Esperientzia eta berrikuntza. Zatoz gu dastatzera. Dantxarinean Landibar bentan, merkatal zentro praktikoa eta guztiz osatua. Denda komertzio galeriak, kosmetika, lurrindegi, marionaut, denda espezializatuak arropetan, aur gazte eta helduentzako marketako arropetan. Bitxi denda. Ahaztu gabe zure etxe bizitzak behar dituen era guztietako elektrogailuak. Disfrutezazu gure jate etxetaz eta sagardotegitaz. Eta eguna behar bezala bukatzeko giro atseginena martxa onenarekin. Lanubak zabaltzen dizkizu ateak. Hemen Berroetan aurten ere bestetan segulako prueba ikusten du prestatu duzuela. Kontatu zak pixko bat nola antolatu duzuen? Antolatu, hau pixketa sortu zen, guanden urtean Guillermo eta Igor nola saiora eta itzuli eta intzutela eta autore, eta guanden urtean Igorrek bere itzulintzen, kriston lan egin zen, eta pixket sortzula nigen ere, arreta kristoina mantziola berrotako harrik eta etorko zala bertze egun betian, bertze zerbait egitera, ez? Nola segan segan arpanian denian hona da, ez? Eta horte pixketez, eta beti herrikilorak intugu, Berroetan, eta horte minu sartu dugu pixket nago da bezala segan, ez? Segan, pixket hortik. Beraz, hemen moztu barrekoa, zein da, bi aldetan ditugu zati hauek, sail hauek, edo... Bai, lehenta bizian ikotik, da, proba kombinatu bat, haitu barratire lasterkariek, arpanariek, segalariek, eta gero ja dena akitzen dela, hiru segalariek inote bere saio bat. Bai. Beraz, lan luzia dute gaurkoan? Bueno, luzia ez, honik segantak gutxi, gerteko gutxi kusitut ez, baina ez, nahiko bixi gain dela ez, ez dakit berroitu bat minutu edo ordu azpitik, bai, gain dela dena, bai. Eta ia dena ongi baten den. Bai, eguralde gainean laguntzen dago pixket, ateri egiten du, atzokoari zen ginen akatzoi ez, akatza eguraldi txarrin zako, eta sokatirako eta hemen zen, Berroetan zen, plazan zen finala, Nafarroko finala, eta Zunbilan jokatzeko lan izan ginen ez, eta gaur ere pixket kezko ginen ez, ez da berdin uriekin edo eguraldi honakin, eta bueno, jendia baten du aurten animetu dela, ez da guanden urteko baina konten gaude bai. Hor nola gaten dena hori, eta guztoko dizuen. Zazeren, jo. Vale. Ganden urtean saioa da, eta gero Raizkorian, ardi goratzen, haitu zineten, aurten proba desberdin eduk. Nola ikusten duk aurten nire burue? Aurten horrela guzti baino ikusita pixko gokarrago ez. Aurten eso beki hau nintzen. Aurten pixket aldatu dugu gauza, aurten segan, arpanin, aizkoran, dena pixko, denak elkarren hartin, pixko zerbait iteko, zerbait inen dugu. Azken mila dena ongi ateratzen den. Eske, zuri. Maika, eta orain Aizkorean ikusten dizugu. Pixko bat nola prestatu da, zelan nahi da gaur behar duzuena? Gaur pixko bat nahastuta da, guk bi ur moztu behar du, lemiziko urro moztu behar dugu, eta bi horrek imar dute trontza eta beste lanak, eta gero behar izango beste urre, eta dentikan pixko bat nahastuta imar dugu. Beraz gaur talde lana da egin beharrekoa? Bai, gaur talde ez imar dugu lana. Batzutan tokatzen zaigu bakotxe gure lana, baina gaur taldeko lana dugu. Irabazteko asmoa edo ez du hainbeste garrantzi eta espektakulo pixkoat ematea da gaurko helburua? Oraindik berdetxe mar gaude, hasten, baina, eurra behintzat espektakulo egitera eta ongi moztera, eta nola ateratzen den. Eta udara begiran gaude, nola prestatu duzu, ze momentu honetan, ze kiroletan ari zara?
Bueno, egierren orain gehien aizkorin ari naiz. Aizkorin ari naiz, eta gero junki ere eginen dut, Iruñi Nafarrokoa junke da, eta junke ere eginen dut, eta, bueno, guain pixko bat, herri kirolatik dentiken pixko bat eginen dut. Lasterka utzia duzu? Bueno, egierren pixko bat atzen duenago, bueno, korriketa ibiltzen naiz prestatzeko herri kiroletako, baina orain ja txapelketak eta ja pixko bat baztertu dauzkat bai. Egerti, dena hundiatea da eta esker mila. Bale, zuri. Iborrateko taldea, Bai. Bueno, Joselu, mentxe diguzi dizu ja aholku batzuk eta ematen pixkoat. Kontatu diguzu, gaur nola planteatu den hau, ze talde dire, nola antolatu da? Bueno, lau proba ezberdin zanen dira bi txandatan inen dienak, eta, bueno, ez da proba kombinatu izanen, ezik proba kotxa hartuko da denbora, eta azkenin denborik gutxina pasatzen duenak lan guzti egiten irabazi, ez? Bizkoat gauza berdintzeko, zertik, honestan kombinatutan taula, diferentzia handiak izaten dire, eta xatxa altzen duelako, ez? Eta, bueno, eta aspaldiko partez, sega inguru honetan gutxi ikusten da, eta segalariak izanen dira, eta gero, aparte, hori bai, hemen ohiko dienak, arpanlari, eskolari eta korriklari. Eta zeitzu dire parte hartu behar dutenak, segan adibidez? Bueno, segan piko da Euskal Herriko txapelduna dena bain, Julen Gabirondo eta Nafarroko txapelduna Jon Kanfranka, Leitzarra. Gero, arpanean eriko dire Andoni Anizkoa, Andoni Irigoyen eta Guillermo Etxenike, Iruritarra. Eta beste bikotea berriz, Igor Esnaola, Legorretakoa, Gipuzkoarra, eta bere laguna ezin izan du etorri, eta bere ordez egiko da Ekaitz Maritorena hemen bertakoa. Gero korrikalariak Mikel Jantzi eta Iñaki Tedetxea, biek Elizondokoak. Eta aizkoran berriz, Maika Aristegi Txundarra eta ez dut izautzen eskau, Irune Izkue, Labaien bizi den neska bat. Beraz, proba polita ikusteko aukera, iruditzen zaizu? Bueno, nik uste den batez segana hemen gutxi ikusia da. Eta ikusten denez jendea mugitu da, etorri da, jende zente badago, eta, bueno, euraldik laguntzen du, eta nik uste atxalde pasauna izango dela. Arrasleon ongietorriak Berroetako herriko plazako inguruko belai honetara. Herri kirol saioari hasiera eman behar digu, denbora hartu, eta azkenin bi txanda eginen dire, azkenin denborari gutxina pasatzen duenak izanen da talde irabazlea. Bi talde daude, talde batin segalaria Nafarroko txapelduna, Jon Kanfranka, Leitzarra izanen da. Arpanean berriz adiko dire Igor Esnaola Legorretarra, ja Berroetan ezaguna duguna ja, eta Ekaitz Maritorena, Berroetarra. Berda, Igorren laguna gaur ezin izan duela etorri, eta beraz Ekaitz hariko da. Korrikan berriz talde horretan Iñaki Tedetxea, Elizondokoa, eta aizkoran berriz emakumeak dira, aizkolariak, Irune Izkue, Beintza Labaiengoa. Beste taldean berriz, talde bat. Beste taldean berriz, Euskal Herriko txapeldun dugun segalaria, Julen Gabirondo, bera Urnietarra da. Arpalan adiko dire Andoni Irigoyen eta Guillermo Etxenike. Korrika, horiek izagunak ez dute erremarren nungo diren ere, Anizta Iruritekoak, eta korrikalaria Mikel Jantzi, Elizondoarra, eta aizkoran berriz Itxurengo Maika Aristegi. Proba, dena bitxan da izango dira, lehendabiziko segalaria epatuko txugulanean, 154 metro kuadratuko trozuak dire prestatuak, zatiak, eta bi sega klase erabiliko dituzte. Hemen gu otxuta gode ikustea sega txikia, zeurik eskip bat emino behiago haritu zaren zate, sega txikiakin, lehendabiziko zati hori sega txikiekin egokikute, eta bigarren zatia, bigarren txandan berriz, eurek otxuta dauden sega handiekin.
Beraz, hasiko gara probarekin, lehendabiziko probarekin. Jon Canfranca. Euren Nionek errenden dut emendikan, bat, bi, hiru eta hasiko dira, bale? Prest egon zehalariak. Beraz, lehendabiziko zatia, prest, bat, bi, hiru. Erranen dugu, zehalari mundu honetan, txapelketa munduan bi mota daudela, bat abiadurako modalitatea, metro gutxi gorekin eta zeinek azkarren edaki eta zeinek hobekien ere bai, azkarren eta ongi edakiz, penalizatzen baitira gaizki edakitakoak, eta bigarren berriz beste modua da denbora da luzera, orduko saioak izaten dire finaletan eta zeinek belarrik gehien ebaki, bai hori ere ongi ebakita. Lehen errandugu, zea handiak egoituta daudela zehalariak, eta gero bi proba, bi txanda bukatu ondoren, azkenian, berriz ere seigan jarriko ditugu, baina ez bi baizik hiru zehalari izango ditugu. Igor Esnaola ere, Gipuzkoako txapelduna baita, seigan jarriko dugu beste bien aurka, beste biek ere baian, bazterreko hiru zatiotan. Jon Canfranca ikusten duzu oinutxik dabilela, normala dariola ikustea ere, segalari ezin pegitzen dira oinutxik. Eta ikusten du Julen ere bai, Julen ere galtzardekin begarrik, nabilela. Iazko txapelketetan, Nafarroko txapeldun Mikone, Jon Canfranca, Leitzarra, eta Julen Gabirondo berriz. Euskal Herriko txapeldun izan genuen, Urnietarra. Eta Gipuzkoako berriz Igor Esnaolak irabazi zuen. Beraz gaur hemen hiru txapeldun. Azken maila hartzera doa Julen, beraz aintzinetik. Aldatu!
Belarrare, erran behar da ez dela belarre handia. Txikilla belarren genuke. Hortzen azken mailan baita ere hasi da. Eta bukatu du bere lehen txanda, Julen Gabirondo. Bukatu du Julen Gabirondo, denbora, goratu ionda lau minuto 54 segundo. Julen Gabirondo. Eta bukatu du baita ere, Jongan Flankak. Hor ditu arpalariak, hemen azpiko aldian Andoni Ibaien eta Guillermo Etxenike. Gaineko aldeti berriz, Igor Esnaola eta Ekaitz Maritelena. Lau korte eman jarrak, nik emango dute irtera, prest arpalariak. Bat, bi, iru. Pare, alena diziko kortea. Bigarrena Andoni eta Guillermo, bigarrena Igor eta Ekaitz. Lau korte, mendiarrak, hirugarrena, pare-parea, hatu mutenak. Zituren estilo elkarrekin aritu Ekaitz eta Igor, normalen azala. Segik, segundari da ez da izan tarterik. A ver, repaile garnei diren. Segundo nazpetik, pare-parean. Eguneko batzungatik, gutxingatik. Igor eta Ekaitz irabazle. Zintaren ondua garna, trampari gingabe. Prest, korrekalariak. Bat, bi, iru. Beste txaldi. Iñaki Nura arraizarra zen ibutzekoa, baina zoritxarrez gaixori dago. Atxaretzen parte hartu eta bere ordez Mikel Jantzi etorri da. Orain mai hartu du, neurri hartu du Iñaki. Bi txoli eman ditu ja, Iñakik, bi txoli arentzen, Mikelek. Iru txoli manditu ja, Iñakik, hirugarrena arentzen. Mikel, venga, txalo egin, animoak,
Dicho Leguera. Laugarren itzuli Iñaki, azken buelta Iñaki Bendakoa. Apa Mikel ere azkena. Azken metro Iñaki. Ja, Iñaki ditugu. Apa Mikel, venga. Eta bukatu Mikel ere. Eta bazen laugarren probara. Laugarren proban Aizkora. Urdinez. Maika Aristegi. Itungarra. Eta Grixen berriz. Irune Izko. Bentzala baiengoa. Hain du, berriki hasia dela Aizkoran. Irune. Egurrare pixka txikixua jarri dugu. Maika berriz denbora desenteko eskori nahi dela, eskoren korrikan ingude txatzen, uko eskor biltzen. Itxurengo makina. Beraz, prest eskoriak urte bat. Prest, bat, bi, iru. Txanda bakoitzak eguru bat. Eta ez Aizkoran egitzeko ere lekurik egokiena. Formaldan beti zailagoa. Hau da neska, venga! Hortzen itzuli hartuta ja barruko lanak egiten bideak. Hortzen akitu Irune Izpek bere enborra. Aipatu behar da, lehen errantugu, enborra pixka bat txikiagoa dela Irunene enborrari. Opa, Maika, venga! Azken Aizkorakadak. Hori da, bukatu du, Maikak.
Oraingoan hemen gure eskualdean. Ikone, Leitzarra, Julen ezkerraldean. Atoro horikin. Lehen da biziko maia, botaio, Julenek, korrika bigarrena. Heldu puntai, Hartzera, baita Mikon ere. Moitxo, Garrioi! Garrioi! Atzian jarri, Julen! Atzian, da segi! Atzian da puntoi! Heldu punto horri! Punto horri heldu! Punto horri heldu, Julen! Atzian gainean! Venga, aldatu zegoi! Punto horri, heldu jo! Atzian da pausu hori. Pausua eta honea, bota, honea. Pausua. Hola, segi. Venga, peaki. Pausua, Harri atzian da, pausua. Bota aurrea! Venga, aldatu! Hortzen azken mailan. Aldatu! Azken mailan. Aldatu, Julen! Ez Botatu, eta punto azken heldu! mailan, bainik gaute. Saia. Atzi gainean, jarri, eta punto heldu! Heldu punto heldu! Akitzeko bertzen. Gello, altxa! Bai pare bat. Eunda Gello! berrota, lau metro kuadrato. Segi, punto helduta! Heldu puntai! Puntai, altxa gello! Altxa gello, puntoi! Puntai, altxa! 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 Venga! Heldu puntai, Venga, aldatu txegoi! Segi, aldatu! Pausua, Julen! Azken aurreko mailan daude bide Julen entzinetik. Pausua! Segi. Venga! Cuesta honea. Corri horita. Venga, moitxu! Julen erenguan bai, orain azken maila. Hartu du, maila txikia gainera. Apa, jo, venga! Eta Jonere bai, Jonere azken mailara. Tira. Venga, a ver. Hortzen Jonere bukatu ditu. Bere lanak. Bere lanak gero ikusuko berriro. Jon eta Igorrekin batera, Ambazterreko sailetan.
Bueno, Jon, lan zaila gaurkoa edo nola? Azkarra netzako. Bueno, normalean, txapelketetan aritzen zaretelaik, zelan lan zaila egin behar izaten duzu? Ordu erdikoa edo ordu bat. Zibiltzen ga. Eta hola lan azkarretan ez da unio ditu eta gorra, azkenean. Horra da, beraz hemen sprint batean aritu da. Bai. Eta bezeak ze izaten dire, ja gehiago resistentzia eta... Bai, dieselago betira hau txispa gehiago behar dut hemen. Ni dieselago nahiz da, Bueno, eta zeinekin gaur bi segakin nahitu zera, sega motxakin eta sega luzearekin, zeinekin duzu maiteago? Ni luzea. Bai. Eta entrenamentuak eta nola egiten dituzue? Normalean segalariok, batez ere neguan eta horrela belar gutxi izaten denean. Neguan belarri batez. Ibiltzen ga, ondarren, o mendin, o logosea, baina segan batez. Ni betire negu zin sega egizut ibiltzen. Ederki, eta, bueno, esker bila. Bale, zoi. 3, bat, bi, iru! Bigarren golpea. Ea bezede. Parean. Gure azken golpea Igor eta Ekaitze. Ekaitz ez da oso inekin ari, hainbat aldez Igor Euskal Herriko txapelduna izango da. Prentzan, eta hau zitu bigarren proba, Igor eta Ekaitze. Aldo txikia, baina Garaile. Hortzen Mikel eta Iñaki prest. Bostutzerri. Ba, bi, iru. Lehendabiziko itzulia eman dute. Irutzuri, Iñakik, Iru Mikelek. Apa Mikel, venga! Apa Iñaki!
Mikelek. Atxara azken metroa, Gineku. Gineku berritzea. Eta lau segundo Iñaki. Mikele berriz, 2 minuto 56. 12 segundoren tarte. Eta bazen aizkorako azken probara. Prest daude Maika eta Irune. 1, 2, 3. Batuketa guztiak eginta taldea Jon Kanflankaren taldeak, Jon Kanflanka Igarri Zaola Ekaitz Marita Arena Iñaki Zagitxeak Inebetzi Maika Arustegi, Urdinez, Grikez berriz, Irune Izkue. Akitxo gure bigarren enborra Irune Izkuek. Maika Arustegik ere. 2 minuto, 56 segundokin irabazle. Barkatu, 21 minuto, 58 segundokin irabazle. Julen Gabirondo, Andoni Ligoie eta Guillermo Etxenike. Mikel Gantzi eta Maika Arustegi. Zegit ongiari gaben. Prest dugu. Beraz, prest izagarariak. 1, 2, 3. Biziko maila Igor Esnaulan Legorretarrak, baita Jon Kanflankak ere. ¿Quién ganará?
Hirugarren mailan Igor Esnaola, hirugarren mailara doa lentzen astea doa, Jon Kaflanka baita Julen Gaberen dore. Otra! Bakizu eserri hemen berretan makinak gautxein izkero, bakizu zeinek herri belarre bakitzera. Laugarren mailan hasieran Julen ere hasiera hortxe pare-parean dazi. Igor aitzinetik pixka. Azken mailan Igor, azken mailan Jon. Baita Julen ere. Bukatzen ari dira lanak. Hola. Izan du hausen genuen prestatuta, ikusteneko unitatera dela, berrek eskertu parte hartu duten. Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmentan. Burdindegi materiala, haziendantzako botikak, gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Is right. Been around the world and back, but nobody has what you have. Rock, bump, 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 bump. My heart goes bump, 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 bump. Cause I need you here and I need you now, and I'm never falling out this cloud. La vida es alegría, bailemos todo el día, que el cuerpo pide más, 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 más. La vida es alegría, bailemos todo el día, que el cuerpo pide más, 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 más.
talk to him. Let's rap. Just take my hand, maybe hold on so tight. Just take my hand, girl, I got you tonight. Bésame lento, que prisa no hay. Take my hand, love me tonight. No, no, no. And I'll let you go. No, no, no. And I'll let you go. No, no. And I'll let you go. Was a moment, now I got her where I want her. Sex spicy, sweaty, hot, hotter than Miami summer. Mommy, blow my mind. I'm talking Kurt Cobain, Nirvana now. Everywhere we go, we play. True for them, down, they know the game plan. Same man, the season numbers like a rain man. It's a change hang. I don't talk about it, I be about it, baby. You know, it's just picking island in the Bahamas, baby. You go, mommy on fire, stop, drop and roll. When I pull it out, stop, drop and blow. Yo la vuelvo loca cuando le paso la tarjeta, más te droga. La que no rebota, dale, oh, Just take my hand, maybe hold on so tight. Just take my hand, girl, I got you tonight. Bésame lento, que prisa no hay. Take my hand, love me tonight. No, no, no. And I'll let you go. No, no, no. And I'll let you go. No, no. Baby, you look so fire. Ven conmigo, no te vayas. Ya cruzamos la raya. Muérdeme los labios, acércate y bésame. Quédate en la cama, bailame y desnúdate. Hazme lo que tú quieras con tus brazos, apriétame. Pero no te vayas, tú conmigo quédate. No, no, no. And I won't let you go. No, no, no. And I won't let you go. No, no. And I won't let you go. No, no, no. And I won't let you go. La, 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 la. No me sueltes que de aquí no te vas. La, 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 la. Esta noche conmigo te vas. Me gusta la forma como yo la veo. ¿Quién quiere bailar? Pasa la mano y comienza a gozar. ¿Quién quiere bailar? Pasa la mano y comienza a gozar. ¿Quién quiere bailar? Pasa la mano y comienza a gozar. ¿Quién quiere bailar? Pasa la mano y comienza a gozar. A ella le gusta todo lo que la vereda, pero lo que más le gusta es que me sienta y la vea, lo disfruta, se goza mientras baila, me hace cosas. Yo la miro en boca y se pone sabrosa. Ella se pone suelta, ella se pone mala, parece un angelito, ella no tiene nada. Ella se pone suelta, ella se pone mala, parece un angelito, ella no tiene nada. ¿Quién quiere bailar? Pasa la mano y comienza a gozar. ¿Quién quiere bailar? Pasa la mano y comienza a gozar. ¿Quién quiere bailar? Pasa la mano y comienza a gozar. ¿Quién quiere bailar? Pasa la mano y comienza a gozar. Timba, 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 timba. Ella quiere perreo, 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 perreo. Ella le gusta timba, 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 timba. Ella quiere perreo, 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 perreo. Ay, perreo, un perreo muy bueno. Tú me estás chequeando porque yo tengo el veneno. Sabes que te llevo en un minuto hasta el cielo y te leo, y te leo. Ella se pone suelta, ella se pone mala, parece un angelito.
que este es el mundo que conteste, del este hasta oeste y bajo el mismo sol. Ahora nos vamos y juntos celebramos, aquí todos estamos bajo el mismo sol. Y bajo el mismo sol. Saca lo malo, malo, no digas paro, paro, vale la pena mi amor, no hay fronteras, será lo que tú quieras, amor, se puede amor. Yo quiero que este es el mundo que conteste, del este hasta oeste y bajo el mismo sol. Ahora nos vamos y juntos celebramos, aquí todos estamos bajo el mismo sol. Y bajo el mismo sol. Y bajo el mismo sol. Quiero que el mundo se, quiero que el mundo se una mi amor. Quiero que el mundo se, quiero que el mundo se una mi amor, se una mi amor. Yo quiero que este es el mundo que conteste, del este hasta oeste y bajo el mismo sol. Ahora nos vamos y juntos celebramos, aquí todos estamos bajo el mismo sol. Y bajo el mismo sol. Ahora nos vamos y juntos celebramos, aquí todos estamos bajo el mismo sol, bajo el mismo sol. Bueno, Jaione Arnalekin gaude. Noiztik hasi zarete zumbarekin? Pues hasi nintzen aurten, irailan eta gaur arte. Eta zenbat dituzuela pixkoa taldean ari zaretenak? Pues, inetz maten hainbertze herrietan, eta pues, batut 300 ikasle más o menos, eta arras konten. Bueno, eta honek zer etorkizuna du? Handia du, nola ikusten duzu? Kirola egitea ongi pasten, dantzatzen, así que... Badeki, animo eta zorionak. Vale, esker mile zuei. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Nirea berria lurra bezain zarra da, baina ez da lurra bakarrik. Haizeak bezala inguratzen hau eta lotzen askatzen hauelarik. Nirea berria suaren antzekoa da, beti bera berria beti. Epeltzen haukan poan hotz dagoenean, ta erretzen ere badaki. Aberriaren mugak euskararenak, gure baitan daude gehienak. Euskara zabalduaz lau haizetara, zabalago egiten gara. Nirea berria arrizko
hitzekoa. Altzairuzko txakolin ardo zurezkoa, eta ondar anonimoa. Nire aberria burdin bihurria da, oroimenean arindua. Itxas laminen baten erdoiezko kantu, etorkizunez fosildua. Aberriaren mugak euskararenak, gure baitan daude gehienak. Euskara zabalduaz lau haizetara, zabalago egiten gara. Aberriaren mugak euskararenak, gure baitan daude gehienak. Euskara zabalduaz lau haizetara, zabalago egiten gara. Goizeko euri artia, guarda solari gabe, eskua sakeletan, pena bat bihotzia, etxetik urrutinago, kaletan bakarrik. Goizeko euri artia, gitarra bakarrekin. Lan bat hartu behar dut, gaur zerbait bazkaltzeko. Inorken hau hartu nahi, arrotza naizelako. Kaletan abestu jut, nere herriko kantak. Jendeak zerbait utzi du, goizeko euri artia. Ez horrela ibili, neskatxak esaten dit, hobeki hemen bizi, gubiok elkarrekin.